Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Euskal City programara. Dakizuen bezala Euskal Cityn Nafarroako hainbat puntuetako pertsonak ekartzen ditugu, euskararen egoera ezberdinak ikusteko eta haiekin ikasteko. Eta gaurkoan bi gonbidatu berezi ditugu. Alde batetik Adrián Falagan eta bestetik Sara Peztegia. Arratsaldeon biei. Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin gustatzen zaigu gure gonbidatuak pixkat ezagutzea, beraz, kontatuko diguzuen nor zareten, non dizatozten? Vale. Ni Adrián naiz, Antxoinetik etorria, eta, bueno, plazer bat hemen egotea Euskal Cityn, eta zurekin ebaia eta Sararekin, eta putxo bat hitz egitea, hemen zer kontatzen dugun ikusteko. Konta iguzu, zer ikasi duzu, Adrián, eta zeintzuk dire zure afizioak? IBEF ikasi nuen Leonen, eta gero irakasle izateko masterra ikasi nuen Gasteizen, eta bitartean, hemendik ara egon naiz lanean, dut zehar, eta afizioa mendia gustoko dut, eskalatzea eta eskubaloira jolastea, kirol mundua batez. Orduan karrera ongi aukeratu. Bai, oso ondo aukeratu da, oso ondo aukeratu. Zure kasuan, Sara, konta iguzu? Pues, Doneztuko naiz, eta joan nintzen Iruñera 16 urtekin ikastera batxiller artistiko, eta gero joan ikasi nuen dekorazioan, eta eskerrak nire ama, iten dut lan hortan, eta orduan hasi naiz berekin laniten, cosas de casa. Eta nire afizio dire kantatzea, marraztia, eta orain afizionatu naiz mendira. Orduan zure mendian ibiltzen zara? Bai, poliki bai. Eta zure enpresatxoa daukazu? Hori da. Eta zer egiten duzu zuen enpresatxoan? Badugu galtzariak, sartzen ditugu, koltsonak, eta gero hasi gara dekorazioekin. 3Dak egiten, eta... Orduan diseinatzen ibiltzen zara, eta ondotik montagean ere bai ibiliko zara ez dela? Bai. Bueno, galdera motx batzuk prestatu ditu zuek pixkat gehiago ezagutzeko eta zuen artean ere gehiago ezagutzeko, beraz, presto dut erantzuteko? Bai, noski. Ze urtaro aukeratuko zenuten? Ni ustez, urtaro guztia zerbait berezia daukatela, ez? Orduan, depende, normalean ni uste dut bizitzaz eta gure urtean zehar, gure zikloki moldatzen garela urtaroari. Orduan beti eskatzen digu, uda denean, beti eskatzen digu negua, negu gure hori berotasuna, kafe bat hartzeko, negua denean, beroa nahi dugu kalera irtetzera eta lagunekin egoteko eta urtaro guztiak berezitasun ezberdin bat daukate, eta batez ere mendian ibiltzen baldin bagara, are gehiago, ez? Mendian dena plastizidade hori ikusi alda, ez, mendian zehar, eta asko aldatzen da mendia urtaroeri arabera hitz egiten baldin badugu, orduan hori, ustez, guztia polita dira, zer da daukate. Ez zenuke bat aukeratzen jakiko orduan, ez? Zure kasuan, Adrianek errandun duen bezala, ez? Urtaro guztik batez zerbait espeziala. Eta nire ustez, ez dakit ni artistika nahi zarakoz, udazken koloriek, zuhaitzen koloreak, berde hori, naranja hori, gorri hori, ez? Ni bizina izenez Doneztun, adibidez gustatzen dut, haunitz joatea Lehurtzak urtegitara, mendi arteko espazio horietara, ez? Bai, orduan miresten ditut, egerran, bai. Eta, bueno, imaginatzen dut erantzuna dagoela galdera, baina badezpada botako dut itxaso edo mendia nahiago? Itxaso, mendia nahiago. Baina, bueno, ere... Hori da, noizbenka itxasora joatea eta ondartzaz disfrutatzera ere gure hori dago, ez? Pasitan, ez? Hori da. Ondartzatikan. Zuke orduan ere bai mendia nahiago? Bai. Azkenin, ni afizionatu nahiz duela 3 urte. Orduan, afizionada... Bino, egia, mendia zerbait espezial dago. Kostatzen dago itzian mendira, tontorrera, ez? Eta baloratzen duzu hori, ez? Gogortasun hori. Bino, haietzen zaren ikan tontorrera, espektakulu hori, panoramika hori. Eske badu zerbait. Eta ez dela txapelketa bat norbaiten kontra, zure limiteak ezagutzen dituzu eta hori ere berezitasun ezberdin bat ematen dio, ez? Eta badago isiltasun moduko bat, ez? Agian zailagoa dena itxasuan lortzen. Bueno, geroz eta okerragoa da, mendi munduan ere, geroz eta jende gehiago dago, eta joaten zara anira egotzera igande baten, eta agian 50 pertsonekin zaude hortan torrean, baina, bueno, bai. Bai, hori ere, pixkaraka aldatu. Nola dagoen. Hori da. Erranduzu kantuan ibiltzen zarela, imaginatzu zu dutxan ere ibiliko zarela kantu kantari. Ze talde euskaldun aukeratuko zenuten bat aukeratzekotan, ze musika mota gustatzen zaizue? Niri gatibu, hau nizkusten zaitu. Gitarra, lasaia, ez dakit bere agotxa ere haitz berexia da, bai. Gatibu, bai.
Zure kasuan? Ez que beti emozioen lotura hori dago, baina bajoiarekin baldin badago, adibidez berri txarrak bat edo asko gustatzen zait, edo gero alaia baldin badago, adibidez eskabidean edo horrela etxean edo dutxan dantzatzeko eta besteko, gozatzeko apurtxo bat, hori asko gustatzen zait. Horra pixka musika estilo diferentiak, entzuten dituzue. Eta irakurtzea maite duzue? Ez. Ez dut gustoko, ez. Orduan ez duzu horra libururen bat bereziki maite duzuna? Ez, batez ere nire lanean asko irakurri behar dudalako, eta orduan beti irakurtzen dudanean lanarekin edo ikasketekin erlazionatu egin dut nire buruan, orduan ez dakit zergatik nire mora librean ez dut gustoko irakurtzea. Zuk irakurtzen alduzu, Sara? Ni egiara gutxi, baten bat ereitu dut. Egia da, markatua gelditu ditzaidan Albert Espinosa, da Mi Mundo Azul, dela heriotzari buruzko refleksio bat. Ze badugu tabu bat bezala, ez? Eta nire ustez, bera idazten duen bezala, hitzekin, iten dula hitz normalizatu. Eta gustatzen zaizu heriotzaren inguruko ikuspuntu hori? Bai, tabuak kendu, ez? Hitz egitea normalitatean bezala, ez? Eta pelikulak, seriak ikusten aldituzue? Bai, ikusten ditugu asko, Hori gehiago, bai. Eta badago bereziki baten bat maite duzuena edo gomendatuko zenutena gure ikuslei? Bueno, gaur egun Netflix eta holako kontuekin oso erratza da serie hau edo beste aukeratzea, gustoko kontuetan egiratzen baldin badugu, adibidez orain ingelesez ikusten ditut. Como defender a un asesino, gaztelera, ez dakit nola den. Aitzona hori, Hori osuna da, hori bai. Ez dakit nola baino engantzatzen zaitu, edo... Intriga kontua dauka. Edo etxeko pixukidekin shameless ikusten dugu, par batzuk botatzeko eta astean zehar, egun baten edo bitan hori ikusten dugu eta ondo pasatzen dugu hor denbora. Zu bauzola serie edo pelikularen bat? Ni egeran oso txarra naiz ikusteko Netflix. Oso nerviosa naiz, orduan, hasten naiz ikusten, ni ez dut akitzen. Nervios dituzen eta? Hasten naiz hitz egiten, komentatzen, seriari buruz, orduan, zaila da, bino, egia da, Murder, kusia dutela, pasada bat. Eta gero, mitiko, jendia, La Casa de Papel, Las Chicas del Cable, ez? Pixkoto hori. Alakoak ere gustatzen zaizkizu. Bai, un poco de todo, bai. Zagit festazaliak zareten, imaginatzen dut pixkat baietz? Ez gehiagi, badirudi baino, ez. Baina urteko festaren bat aukeratzekotan, zein aukeratuko zenuten? Galdera ona, nire ustez ez da festa konkretu bat, baina Sanferminetako uztailak 6. Hori berezitasun handi bada, bai. Kuadrilla guztia elkartzen gara, goizean goizetik eta egun osoan zehar elkarrekin egoten gara. Denak alaia. Denak alaiak, jende guztia ateratzen da, eta ateratzen ez den jendea edo lanean dago edo porretan. Hiru aukera dituzu, orduan. Bai. Egun hortan gustatzen zaizu egun osoko jai hori eta egunean zehar. Hori da, egunean zeharko jai hori da, bai. Gainera seian badago, ez? Beti jendea poz-pozik hartzen da, ematen du dela iroteri tokatzen zaiela. Zu bauzola bestaren bat? Sanferminatu ere, hombre, jendia hitz alaia ere, errandun bezala ez, bera, eta egunez. Ze azkenin gauez denak igualak dide, ez? Bai, hori da. Bino, egunez jendia ez, dago bertze manera batin, peinak, ez, musika da desberdina. Eta adinak ere bai, ez? Adin diferentetako pertsonak ateratzen diren. Euskal Herriko pertsonaia bat edo talderen bat aukeratu ez gero, pixkate referentea dena edo izan dena zuendako, norra aukeratuko zenuten? Aldera komplikatu xabarra da, Baina Euskal Herrian ezaguna edo niretzat pertsonalki? Edo zuretako pertsonalki. Bai. Nire ustez nire amatxi. Ona etorri zen gure familiako kideen artean Euskal Herria etorri zen lehenengoa izan zen, eta hortik aurrera Euskal Herriko pertsonajeak hasi gara, eta hori nire ustez presente hori polita izan zen. Non bada zure amatxi? Jaenekoa. Jaenekoa? Bai. Baina gero ona etorri eta hemengoa bezala sentitu egin da, eta euskalduna bezala sentitu egin zen hilarte, orduan nire ustez oso polita izan zen guretzat, gure bizitza markatu egin zuelako, ez? Eta berak zer kontatzen zuen etorri zeneko historietatik? Jaenen oso txarto pasatzen zuela, eta gero ona etortzean dena aberastasuna zela, ez? Dena alaitasuna, ez zuen diru aldetik larritu egin behar edo lan aldetik, eta bere familiari behar zuten guztia eman atzion,
Eta hori eskertzeko modun bezala edo, euskaldun bezala sentitzen zen, ez dakit zergatik, eta hori transmititu egin zuen nire amari eta gero nire ama niri, eta espero dut hori, aurrengo generazioei. Jo, Eta zure kasuan, Sara? Bani, a ber, ama, ez dakit zeba ama, bai, ze azkenin aitz sentimentala da, ez dakit. Nire ama beti egon da hor, nire laguntzen, beldur guztik entzen, usten ziten erortzen mino ere... Laguntzen zahatzen gondi gotzen, ez? Bai, ez dakit, ikasi dut honitz berekin. Beti alaia dago, nahi zabertzik ere asertu do, triste egon, beti bera dago lemizkoa familien denak animatzeko. Bai, pasada bat. Ez dakit, azkenin bera ere, beren pesa txikia, hasi zen tienda txiki batin margotzen, manualidadek egiten. Eta orain, desarrollatu da bere gogugin, ez dakit euskera, ere zaila da ez, azkenin gure zonaldian ez baldin badakazio, jo. Ere ez, bai, komunikatzeko hori da, jendia transmititzeko gehiago ez, eta bera, nahiz da ezakin, saiatu da. Eta zuei transmisio hori egin dizu, ez? Bai. Eta hori eskertzeko izan da zuretako. Bai. Bidaiatzea gustatzen alzaizue? Bai, asko, baina nori ez, nire ustez, baina, bueno, bai. Gaur egun nire ustez ezberdintasun bat egin behar da, bidaiatzea turismoa edo motxilero edo, ez dakit, baina turista edo motxilero arteko ezberdintasun hori eta gero artean dagoen bidaiatzeko motan, ez? Erak, ez, azkenean. Eta ze lekutara joango zineten gustora aukera izan ez gero? Norbaitek erran ez gero bidaia ordaintzen dizuet, nora joango zinatekete? Leku garesti batera. Dubai edado. Ni Kubara joan nintzen. Kubara? Bai, kultura ikusten daen, ze situazio dauden, bai, zegoeretan. Bai, ze azkenin hori aldatzen joanen da ez, nire ustez. Bino jendia nolako den, irekigua ez, eta musika dena, badu zerbait, espeziala, Kuba badu zerbait, bai. Nire ustez Nepalera joango nintzateke, edo estela Kanadara, leku garesti diren bat, ez? Mendiraz disfrutatzeko, baina diruarekin eta gozatzeko ondo. Ez dakit jatun honak zareten edo ez, baina jatetxe batera joan eta nahi duzuen guztia egongo balitz aukeratzeko, hau da karta infinito bat, zer aukeratuko zenuten? Juani basiko. Plater kombinatua, errazituak, nire txistorra, bacon eta gutxi goio. Hor duzu xingarra, patata eta arrantze batzukin pozik. Zoriontxua, bai. Super zoriontxu. Nire ustez txipiroi batzuk, lopelaio edo horrelakoren bat. Ez dira egunero hartzen edo egu berritan edo hemen Iruñerrian ez dugunez itsasoa, arraia edo horrelakorik hartzeko zailtasuna daukagu eta ez da oso ohikoa hartzea. Orduan hori beti berezitasun bat dauka, asko disfrutatzen dut. Eta gizartean zer aldatuko zenuten? Hola, bote prontoan zer etortzen zaizu burura? Gizartean. Empatia. Empatia gehiago zatia. Bai. Bertzitan gehiago pentsatzea. Ze gaur egun nik ikusten dut adibidez Instagramekin, Facebookin garaitz egoistak. Pentsatzen dugu gehiago guretan ez bertzitan bino ez. Guk igotzen dugu argazki bat, irribarria, dena zoriontsu da perfecto, eta igual zaude triste, igual. Eta ze bat beti egon barra konten ez, permititu barra egotea tristea, negar egitea ez, ze ongi egoteko egon barra gaizki ere ez, nire ustez, empatia. Bai, eta gero horrekin batera ere errespetua, ez? Azkenean bestei tratatu, gut tratatu nahi dugun bezala, ez? Osea, gut tratatuta... Bai, azkenean jasotzea, ez? Hori da. Tratu on bat eta izatea pixkat eman eta hartzen den zerbait ere. Bai. Baloratzea hori. Eta amets bat, galdetzez gero zein den zuen amets bat, hola orain burutan du araman zuena bueltaka, zein izango zen? Kaldera komplikatu, xamarra gaizitan. Bai. Amets bat. Bai, bidez, nire ustez, beti gure kulturan behar berezi batzu ditugu, ez direla berez arazoak, baina behar berezi batzu ditugu da lan estable bat aurkitzea eta gero hortik aurrera etxe bat, hor zure bizitza egiteko eta eroso egoteko, ez? Erosotasuna, ez? Nire ustez, nire ametsa izango zen beti erosotasun horretik joatea.
aldudan heinean beti ateratzea, orduan nire ustez nire bizitza ezberdina izango da. Eta askoz gehiago gozatuko dut, hori da. Hemen epe luzera hori da. Oso erratza da gero bueltatzea eta erosotasun horretan sartzea eta hortik esateatzea berriro, baina nire ustez, ez dakit, nire burua erosotasunetik botatzea, berriro ere deseroso sentitzeko eta bide berria ikasteko. Hori da, berriro ikasteko, ez. Zure kasuan, Sara? Nire ez dakit, zoriontsu izatea, gutxiki, ez da behar gehiago, ez dakit, egote ongi lagunekin, lagun onak izatea, ez dakit, gurasoken ongi egotea, ez dakit, lo más sencillo, ez? Bizitzako guztiki horiek, ez? Momentu horiek baloratzea, ez dut gehiago eskatzen, egiarran, bai. Bueno, dakizuen bezala, euskararen ikuspuntu ezberdinak jasotzeko bildu zaituztegu hemen, eta gustatuko zitzaidan jakitea nola izan den zuen euskara jasotzeko modua, ez? Hau da, etxetik jaso duzuen, eskolan jaso duzuen, eta nola bizitu zenuten txikitan euskararekiko kontaktu hori? Bueno, hemen Iruñan bizitzen dugun errealitatea, hemen daukaguna da, normalean euskara ikasketekin lotuta dago, eta akademikoki intrinseko daukagun lotura hori, azkenean beti euskaraz pentsatzen dugunean ikasketekin lotzen dugunez, ez dugu asko gustoko euskaraz ikastea edo mintzatzea, ez? Eta normalean lagunekin kalean eta erdaraz ibiltzen gara, batez ere hemen ere normalean kuadriako jendea edo lagunak adibidez, nire kuadriako erdiak ez du lako euskaraz hitz egiten, orduan beti erderara jotzen duzu, ez? Orduan ikastolan edo eskolan euskaraz hitz egiten nuen, nire familia zuen euskaraz hitz egiten eta ez daki euskaraz hitz egiten, eta kuadriakoekin ere erdaraz egiten nuen. Orduan zaila da akademikoki daukagun lotura hori haustea. Eta hasiera batean txikia zinela, ulertzen zenuen zure gurasoak zeba puntatu zizuten ereduan, edo jartzen zenuen zalantzan, hau da galdetzen zinean zure buruari zergatik? Ez. Ni ustez ez, etxe ondoan geneukan modelo de ikastetxe bat, eta ni ustez erosoa zen, ara joatea, eta txikitatik bizitzen duzunez, ez duzu zure buruari galdetzen zergatik ikasi dut euskaraz txikitatik, ez? Baina, gero handia egiten zaren denean, pentsatzen duzu baina zergatik ez nuen gehiago ikasi edo gehiago sakondu euskara, ez? Eta nire zergatik ez nuen gehiago mintzatzen euskaraz, ez? Deno genekien euskaraz hitz egiten, baina zergatik ez genuen hitz egiten euskaraz. Eta oraindik ere zaila egiten zait, konexio horiek, txikitatik daukagun konexioak erdaraz, horiekin haustea eta euskaraz hitz egitea. Zaila da, ez? Rolan markatu ez gero hizkuntza batean bertzi hizkuntza batera pasatzea. Zure kasuan, Sara, zure etxetik jaso zenuen euskara? Nire gurasoak, nire ama Ultzamakoa da, eta nire Doneztekoa da, bino zoritxarrez biek ezakete euskeraz. Pena bat da, zeba azkenin ni ikasi nun Doneztun euskera zena, eta ikasketak gogorrago egiten ze ezin zitatzen lagundu ikasketekan gurasuk, ez? Bino azkenin antzina egin nun, ikaslekin, irakaslekin, lagunekin, euskera ziten nun, eta poliki, ongi. Frustrazioa sentitu zinuen momentu batzutan edo kusiztinen zure gurasoak frustrazio horrekin erranez, ez zintiot nire alabai etxeko lanekin lagundu? Bai, azkenin ere joaten nintzen partikularretara euskeraz, eta hortikan bai bazen bide bati irekigua, ez? Eta laguntzen ziaten hortikan, ez? Bino, bai, amak igual, ez? Pixkoten garen lagundu gozagari, ez? Inezin dugu, bino, bereiek ere gauditz konten ni jakiteaz euskeraz. Zerraten dute, lehen ez dugu da, ez? Bak euskera, kultur polita da, zeba, ez? Egia da gero, Iruñin tornintzen ikastera, batxier erderazin nun, eta golpe. Ez, golpe pixko bat. Ze azkenin dena pentsatzen duzu euskera ikasketetan, nahiz eta gurasuk ez dakin euskeraz, zure pentsamentua hori da, euskeraz da. Eta orduan ikasketak berriz erdera pasatzea zaila zen.
Bueno, azkenin gogorra izan behar gara eta antzinera bota. Bai, eta azkenean jaten zarela ez, poliki egokitzen ere bai. Hori da. Errealitatez berdinetara. Bai. Eta ikusi alduzue zuen haurtzarotik euskararekiko zuen herrian, zuen inguruan aldaketarik? Hau da, uste duzu euskara hobetzen joan dela, euskarazko solastun gehiago daudela, edo antzeko egoeran ikusten duzue? Ez dakit, oso gaztea gara, baina nire ustez antzeko egoera, nik antzeko egoera ikusten dut, nire herrian adibidez. Antxoinen, jendea bai kalean, agian apurtxo bat gehiago hitz egiten du, baina nire ustez gure inguruan ere. Gero beste inguru batzuetara hurbiltzen baldin bazara, inork ez du euskaraz hitz egiten, eta badakite euskaraz hitz egiten norbait gutxienez. Orduan, nire ustez ez da asko aldatu, gauza. Herri txikitan gehiago egiten da euskaraz, ez? Herri txikik. Gure zanatuko herri txikitan egiten da. Kuadrien artinta gara euskaratzen da. Gero herri handitan, pues igual kostanta gehiago, ez? Bai. Hala ere, zu nabaritzen duzu zure herrian kuadrilla batzutan erderarako joera handia dagoela? Bai. Zer uste duzu dela? Ba, ez dakit. Igual, ez dakit. Ez dakit zeba. Izan daiteke referente asko erderaz ditugulako edo gurasongatik? Gurasongatik. Azkenin zu, itomen bazu pentsamentua, ez? Zure burun beti erderaz lagunekin, gurasokin, amatxekin do. Ez balde badekete euskeraz, ez? Azkenin zuk ere irentzu klika, ez? Dena erderaz. Bai. Nik ezakit zergatik, baina orain ikusten dut hurrengo belaunaldiek haien gurasoetatik geroz eta euskaraz gehiago jasotzen dutela. Naiz eta txikiak izan, naiz eta gurasoek euskaraz hitz egin, haiei ahalegin hori egiten dute. Hombre, egia da gaur egun badirela euskaldun berri gehiago. Gurasoak indute klika, ez? Errateko, venga, osasi barra garen ikasten. Eta euskara ez da erresa ikasteko. Nire ustez zaila da. Euskara haitz polita da, altxor bat dugu hemen, Nire ustez Espainiakteko altxor bat, ezakin erran. Bino hori bultzatzen bali badugu, ja, gurasok, ez? Euskara solastera, horiek ere erreferente bihurtzen dira urrendako, ez? Bai. Bueno, eta ere bai ematen ari da pixkat, lehen aurrak zirenak eta euskaraz ikasi zuten lehenengo generazio horiek dagoeneko guraso izaten ari direla, ez? Orduan beste garai bat ere bai ari da, beste generazio bat ari da sartzen guraso paper hortan. Bai. Uste duzue gobernuak eta legeak edo administrazioak edukitzen dituzten gorabeherak eragiten dutela euskarari? Bai. Orain berriro lege aldatu egin dute, eta hori nire ustez hemendik 5 urtera prebisioa geroz eta jende gutxiago erabiliko du euskara. Nire ustez, geroz eta gehiago eskatzen baldin badugu administrazioan eta funtzionara guztiak euskaraz jakitea ondo, benetazko euskara bat, nire ustez jendeak ahalegin hori egingo du euskara ikasteko, naiz eta lanean aritzeko edo lan on bat aurkitzeko, ez? Saiatu gara da, nire ustez, jendeari interesatzen euskara. Ez obligatzen, interesatzen. Interesoi pizten, ez? Bai, interesa pizten, zezkerin, zu obligatzen bani gauzu jendea hartuko dio... Bai, alako nazka moduko bat, edo altzera botako dio izkuntzak berak, ez? Jendea ez dakina ez da, derrepente kambio bat, ez? Nire ustez, bai, badura xarma bat hartu behar dugu marketing bat bezala, ez? Nire ustez, ez dakit. Eta nola egingo zenuke hori, Sara? Ba, adibidez, nire ustez gustatzen zaite hau nitz, Nafarro oinez, nola egiten duten, ez? Festa bat bezala, musikakin, jendia badaki. Jendia ez dakina da batzuk ezakite euskera, zine bai badakite letrak. Eta hortikan bai hartzen alda zerbait. Ez dakit da... Kulturako hainbat alor aprobetxatzea euskara bultzatzeko. Niretzat kultura da zerbait ahitz... Indartsua. Nortzen da dugu gauza honitz. Bai, baina nire ustez agian Euskal Herriko kulturaren barnean euskara puntua da eta oso importantea, oinarria da, baina jendeak hasieran euskaldun kultura horretan murgiltzeko euskaratik hasten baldin badira, agian zailtasun handiago aukiko dute, ez? Agian hartuko beharko genuke jendea beste arlo batengatik eta gero hortik pixkanaka bultzatu euskara irakastera eta hurrengo belaunaldia ja etorriko dira, orain etortzen den bezala, ez? Bai. Ez dakit. Izan daiteke baina. Bai, ez. Eta zuek pixkat ingurura ikustean, ingurura begiratzean, oberranta,
Azken aldian ere aldaketa bat egon da, azkeneko generazioetan atzerritarrak etorri dira eta ez bakarrik Jaenetik, ez? Beste lurralde batzutatik. Uste duzu haiei transmisioa egiten ari zaiela, kontutan hartzen ari dela atzerritar hauek ere bai gure herriaren parte direla? Ni ustez ez. Normalean kanpotik etorritako pertsona helduak ez dute euskaraz ikasteko asmorik, baino haien seme-alabek modeloa edo erdarazko modeloetan sartzen dituzte, ez? Baina modelo den sartzeko aukera hori daukate. Baina ez dakit zergatik, segregazio hori egiten da beti, eta hori da. Eta nire ustez, pultxo bat, ateak irekiagoak eukiko beharko genituzke, kanpoko jendeari euskara irakasteko, eta esateko, naiz eta zure odola euskalduna ez izan arren, euskalduna sentitu altzara, hori da. Zuek kaletik joaten zaretenean, adibidez Iruñan, eta denda batean sartzean, euskaraz edo erderaz galdetzen duzue? Iruñan erderaz. Erderaz, bai. Eta sekula 15 euskaraldea bezalako bestetan edo egun puntualetan hausnartu duzu horren inguruan, pentsatu duzue hori aldatzea? Edo beharrezko ikusten duzue aldaketa hori zuen barnean egotea? Bai, adibidez. Bai, izan daiteke bai, baina normalean sartzen zarenean eroskira adibidez, ez daukazu interazio handirik, ez? Edo taberna batera sartzen zara eta garagardo bat edo kafe bat eskatzen duzu euskaraz, eta bai badakite naiz eta euskaraz ez hitz egin, badakite zer eskatu duzu. Baina ez dago interazio handirik, ez? Ez da igual txantrean euskara gehiago badakite, gero igual jatzen bertze barrio batera, ez? Bertze zonalde batzutara. Eta igual, badakiz igual ez dakitela unitz, ez? Orduan, nahi gabe, iten zu erderaz. Jo, egia da, nahi, kiston ilusio da egiten dite euskara zitea kamarerokin o tiendako jabiakin o horrela. Langilekin. Egia da ez dakitela unitz, ez? Bino, ez dakit. Eskertzen duzun zerbait da. Bai, egia da, bai. Eta etorkizunera begira, nola ikusten duzu euskara Nafarroan? Ni ustez geroz eta gehiago hitz egingo da euskaraz. Bai? Gugu bultzatzen bali badugu, bai. Dago gure eskutan, kubultzatzia. Bai, baina prozesu oso luzea izango da, bai. Baina, bueno, hitz egin duguna, belaunaldi, geroz eta handiago izango da olatu hori, ez? Eta nire ustez inertzia geroz eta handiago izango da. Kontzientziazio uste duzu beharrezkoa dela horretarako? Bai, eta egunerokotasunean euskara erabiltzea. Naiz eta euskara akademikoki ondo ez erabili, erabiltzea, eta... Beldurrik ez izatea. Hori da, beldurrik ez izatea. Lotxak entzia, ez? Hori da, lotxak entzia, bai. Haunditzetan hori gertatzen da, ez? Agian euskara ez duzu denbora haunditzez praktikatu, gehiago amaizkuntza ez duzunean, eta lotxa ere sentitu duzu sekula euskaraz hitz egiterako orduan? Gaur bertan. Egia da. Ni pentsatzen dut, ni euskera, herrikoa da, ez da, en plan, haitz... Bai, batua edo oso... Da, herrikoa, ez dut gehiago. Eta, nire ustez dela superpollita, herriko euskera, egia da. Bino, bueno, pues da un español erratagatik ez, da pixko toda mezkla. Bino, bueno, lotxakentzia da dena, lotxakentzia. Bai, baina hori erabili behar dugu, azkenean. Eta hizkuntza guztia prozesu berdina, eramaten dute. Naiz eta, bai, euskara akademikoa eta hori zaindu behar dugula, ergatiboa, ez dakit zer, euskainola esan duzula tal, baina gero kalean hitz egiten duzunean, apurtxo, hori garrantzia galtzen du, ez? Komunikatu albaldin bazara, hori da garrantzitsuena, ez? Eta bukatzeko amets bat euskarari dagokionez, gustatuko zitzaizuna hemendik 20-30 urtetara egi bihurtzea? Sako jarri nez gaur, nire ustez, gure inguruan dena euskaraz aitzea. Zanen zen superproiekta. Bai. Kalean euskara entzutea. Beste egunean adibidez, nire bikotarekin nijon kaletik, euskaraz hitz egiten, eta buelta eman zuen tipo batek, euskaraz hitz egiten zaudete, ze ondo, eta zorionak ematen, baina ez dira zu zorionak eman behar, ez? Euskaraz hitz egiten, hori, euskara hitzea gure inguruan. Eta denda batera sartu, eta euskaraz hitz egin, eta bakizu jakingo duela, ez? Hori da, jakingo duela, zure erantzuten ez, ezakit. Hala da, bai.
Bueno, espero dut gaur gustora egon izana, eta ongi pasa izana tartetxe honetan. Guretzako plazera handi bat izan da zuek gonata etortzea, eta pixka zuen ikuspuntuak ere jasotzea. Eta honekin agurtzeko ordua iritsi da, beraz, mila esker bikote etortzeagatik, eta espero dut euskaraz eta kalean maiz ikustea. Bueno, eta zuei ere, mila esker horregoteagatik, plazera handi bat izan da, eta badakizue jarraitu euskaraz mintzatzen eta euskara lau haizetara zabaltzen. Egun hona izan eta zoriontsu bizi. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.